horre ganean anubegin egon dela labadera, ezta? Anubegin, betu, hemen esan egon urik. Esan egon, oza, argie bai eurez? Argie bai beurik ez. Da, urek etorri ziren gero. Gero egin hanbarrankon, egin oin bebadauan, depositu bet. Koiteko mendiko urek. Da, ekarri horien ure herrire. Da, horri horien, orduko horri horien labadero bat. Ze, gu joaten gintzen erropak aklaretan da dana, etxian jabonu derrekara. Errekara. Da, gero ja... Ona errekara? Bai. Da, horre, bai, arrexe persaganera. Gero behantzi da barbolan eusie, arrexen azpien, oin behongo da, zesane urek eta zeurina, porque oin ongo da, igual tapute. Hola, azkenean, ifin hori nonan, ane otezane arrilosa batzuk, eta antxe joten ginduzen, ondo bildurgilik, joten ginduzen erropa. Da, gero, ala larga bota horien, herriek entzetan dut, zinalango semento zabaltzuek, da, haren ganetik iten ginduzen, gandiek etorriaren, harako jurduk urek, sakudidu erropea, eta iten ginduen. Gero